Mirari Ayerbe Diaz naiz, Farmazia Fakultateko dekanoa, Euskal Herriko Unibertsitateko Farmazia Fakultatekoa. Farmazia Fakultatean 1500 ikasletik gora dauzkagu, eta irakasle ikerlariak 200 gora gea. Gero, azetapeko langileak ere aipatu behar dira noski, eta 30 baino gehiago dauzkagu. Hemen 4 graduko ikasketak ematen ditugu eta gradu bikoitz bat. Gradu bikoitz hori farmaziako gradua eta giza elikadura eta dietetikako graduen bikoizketa hori da. Eta horietaz gain, elikagaien zientzia eta teknologia eta ingurumen zientziak. Horretaz aparte baditugu baita ere 4 gradu ondoko. Analisi forentzea, enologia berritzailea, segurtasuna elikaduran eta elikadura eta osasunaren masterra. Gasteizko kampusean gaude, eta 1988an sortutako fakultate bat da, nahiko berria, toki oso atsegina. 4 gune klasterraren parte gera, beraiek gonbidatu gintuztelako, eta egia esateko oso ekimen interesgarria iruditu zitzaigulako. 4 gune klasterrak elkartzen ditu enpresak eta unibertsitatea, enpresak eta ikasleak batez ere, ez bakarrik, beste kasu batzuetan gertatzen den bezala, enpresak eta ikerketa taldeak elkartzen dituela, baizik eta ikasleak, graduko ikasleak ere sar daitezkelako enpresekin harreman horretan, enpresek planteatzen dituzten erronkei erantzunak bilatzen. Eta horregatik iruditu zitzaigun oso garrantzitsua. 4 gune klasterra honetan batez ere hasiera batean gehiago enfokatu dira fabrikazio 4.0 horretan, garrantzitsua den arlo horretan Euskal Herrian, baina gu gehiago enfokatuta gaude elikagaien industriara edo osasun industriara eta guzti horrekin ingurumenarekin eta osasunarekin duen harreman horretara. Badakigu 4 gune klasterrak laizter hasi behar duera horrelako erronkak ere planteatzen eta horren zai gaude gure aleginak hortara bideratzeko. Eta gure ikaslei batez ere aukera hori emateko.